Bueno, atxaldeon, eta eskerrik asko aurtengo buruz buruko Euskolabel txapelketaren aurkezpenera etortzeagatik. Dagoeneko txapelketa hasia da, ekainean hasi baitzen, baina lehen fasea eta aurreligaxka ia amaituta egon arren, larunbat honetan ligaxkari hasiera emango diogu eta horregatik egin nahi izan dugu aurkezpen hau. Eta sarrera emateko hementxe daukagu Orijamenko gerentea, Xabier González, eta berak eskainiko dizkigu hitzak. Arratsaldeon, lehendabizi eskerrak eman Euskolabeli aurten ere buruz-buruko txapelketa babesteagatik. Eta dakizuen bezala, buruz-buruko txapelketa pilotarien mailan urtzen duen txapelketa da. Eta aurten lehen aldiz, Orijamendiko plantilla guzti hartu du parte, eta orain arte, orain gehatzen dira, 5 indartsuenak. Beraz, zorte on guztioi, eta jendea animatu galarretara etortzen, udan zehar egongo den txapelketa garrantzitsu horretan. Eskerrik asko. Xabierrek esan duen bezala, 5 pilotari ditugu atzean, eta ligaxkan 4 izango ditugu. Beraz, azkena zein izango den, 5. zein izango den, edo 4. hori zein izango den, gaur bertan, arratsaldeko 6etan egingo den partidan, erabakiko da. Ezkurra 2. eta Azpirozen artean baitago. Antsa, Barnetxea 4. eta Juanenearekin batera 4. pilotari hori egongo da ligaxkan, eta esan bezala lehen partida, larunbat honetan, abuztuaren 9 izango da. Eta hortik, larunbatero, partida bat izango dugu, ligaxkan, eta baita finalaurrean eta finalean ere. Finalaurrea irailaren 20an ospatuko da, eta finala berriz irailaren 27an. Beraz, udararako, Xabierrek esan duen bezala, plan bikaina, larunbatero, erremontea galarretan ikusteko. Ligaxkan nola funtzionatuko du? Lehen postuan ligaxkan geratzen den pilotaria zuzenean irailaren 27an jokatuko den finalera pasako da. 4. postuan ligaxkan geratzen den pilotaria berriz zuzenean kanporatua izango da, eta 2. eta 3. postuetan geratzen diren pilotariek jokatuko dute irailaren 20an finalaurrea. Beraz, hori da txapelketaren pixkaban nondik norakoa, dosierrean informazio gehiago duzue, puntuaketaren inguruan, ordezkapenen bat egon beharko balitz, eta orain geratzen dena, gaur bertan, Ezkurra 2. edo Azpiroz, ligaxkan 4. pilotari hori zein izango den jakitea da, eta ondoren, ligaxka eta finalaurren eta finalean, txapelduna jakitea aurtengo buruz-buruko txapelduna. Indar gehiokin datorrela, eta gero hortik aurrera, urtero pilatzen guztian esperientzia hori ez, partidu nola gestionatu, manu-manuare oso mailia de zaila eta ikasten jutezean nola jokatu, eta eso duke bi ezaguarriek. Aurrelari izatetik, atzelari izatera egin zenuen aldaketa. Nola lagundu dizu ibilbide horrek buruz-buruko? Egia esan atzelari hasi nintzenen, helburua hori zen, buruz-buruko txapelketetako sake eta errebotea lantzia, eta egia esan txapelketa hau dut begizota beti danik, eta egia esan aldaketa horrek honengatik egin nun, eta aldaketa oso ona izan zen ere jokua hobetzeko, eta egia esan orain ja 3 urte edo 4 pasatu ere, eta joku hori atetzeko momentu iritsi da. 2023ko finalaren ostean, iaz ligaxkatik kanpo geratu zinen. Aurten, fizikoki indartu da goltizen zaitu. Zean ez duzut ezagin da? Egia esan aurten aldatu dutena izan du da, buru aldetik pentsatu dut neregatik emar dituztela gauzak, eta ambizio oso izan behar dutela. Esaten dute txapeldun bat izateko ambizioa ere eduki behar dela, eta nik falti izan dut nire karrera deportiba guztien ambizio hori, eta egia esan neregatik gauzak egiten nahi naiz, eta motivazioa handia, eta prozesu nire gozatzen nahi naiz entrenamendutaz, eta egia esan aurten inoiz bainokio prestatu naiz, baina horrek ez pesan nahi maintza pornak aietuko direnik. Esan duzu zuretzat txapelketa hau dela garrantzitsuena derako bat, ezta? Zer espero duzu aurtengo edizio? Aurtengo edizion pentsatzen dutena da lehenengo gauza 4. ez gelditzea, eta gero ja final erdi horietan edo finalen sartu, eta ametxe egitea ez, egia esan prestakuntza gozatzen nahi naiz, momentuz hori da importantena, gozatzea prozesu hortaz, eta gero emaitzak baloratzen ditugu bukaeran ez, orduan momentuz gozatu prozesuz, eta partiduz gozatzen saiatzen ezen. Gozatu. 5 partida irabazi ondoren, gaurkoarekin sartuko zinateke ligaxkan. Nolako gidea izan da zure orainakoa? Egia esan espero baino gogorragoa ez, 3-4 partida irabazi ditut, 3 tantos, 27, 26 tartan, gainera sakeak ez lagundu eta horrek esan nahi du gero pelotean indar gehiago galtzea, eta nik uste hori partidu guztiak gogorrak izan direla eta espero baino lan gehiago izan dituela.
Zure jokoak abiadura eta teknika ditu oinarri. Zeo bez maitzen dut orainik. Orain txezen dudana sakea. Nik uste dut sakean aukera duela hobeto xeo egiteko, baina orain arte ez dut asmatu, beraz hori izango zen hobetu beharrekoa. Banakako txapelketan ez duzu titulorik eskuratu. Autobide honetik zabiltzala dirudi. Ze faktorek eragin dute egokintza hori? Ba, nik uste dut egia esan, Summer Season atzean jokatzeak lagundu dela pixkot behintzat atzeko postureiek eta saketa pixa erregotzea entrenatzeko. Eta nik uste dut, azkenean partido desente jarraien jokatuta buruz-burukoan lagundu dira behintzat erritmo pixkat hartzeko. Bazorte hon gaur. Bai, eskerrik asko. Ligasketara iritsi zantara inbatetan. Zer bantza zaizu zure ustez, urrats bat oiago mateko? Partido bat irabaztea. Ez dakit, nik uste partido baten baitan partido asko egoten diela eta hori kudeatzea. Egia esan, joanenean kontrare aixi hasi nintzen galtzen, gero buelta manion, urrizakin berdin, aixi hasi nintzen galtzen, gero buelta manion. Orduan, nola sartzen zaren partidora nik uste dut asko esaten dula. Eta lehenengo tantoak ere, gero azkeneko txampan ere influitu egiten dula. Mastersetan emaitza hobeak izan ditutu. Zer ezberdintasun nabaritzen duzu formatu horren eta honen artean? Ba ez dakit tokatu izan zait, masterren agian besteak gutxiago prestatuta zeudela agian, banakakoan edo saketan eta sakerrestoan. Eta nire esan, honea banatorri jaia ez dakit denborari gabe, prestatzeko denborari gabe. Bai ezkurra etortzen dela bat horrela 5 partido jokatuta, ibilita, eta ni Summer Season eta Zarautz eta bat eta beste ez duela denborarik eduki prestatzeko. Orduan, ikusiko du. Hoxe da, 3. galdera, ezkurra bigarrenaren aurkako gaurko partida erabakigarra izan da. Nolako partida ez duzu? Ez dakit, manu-manuak beti izaten dira aldrebesak. Orduan, nik uste sakean asmatu beharko dugula, sake eta sakerrestoan, eta gero partidua gogortu nahiko du nik, edo bintzat bereak bere abiadurakin ez haustea partidua. Orduan, partido gogorra espero dut. Atzelari bakarra zara 5 finaletara iritsi dena. Zer esan nahi duzuretzat marka horrek? Marka garrantzitsua da, ez? Asko kostatu zaiten zer da gainea, eta beste txapelketan berriz ere hemen egoteak eta 6. aldiz iristeak ilusio egiten dit, zergatik, behintzat historian ere markatuta gatuko den gauza bat izango dalako. Zure sakea askoren arreta erakarri du beti. Zer garrantzun ematen diozu sake hon bati burutu luke txapelketan? Aurrelariak ez dute sakearengan horren beste itxoiten edo ez dute horren besteko etekina lortzea itxoiten, eta nik nire aldetik konstiente naiz joan den urteko tantoen erdiak sakez egin ditula, orduan entrenatzen jarraitu dut eta saiatuko naiz aurten ere joan den urteko mailaren antzeakoa ematea sakearekin. Urte askotako esperientzia duzu txapelketa honetan. Ze ikusten duzu desberdin? Desberdinena ikusetera da ni naizela zarrena. Leheno beti gazteen izan du naiz, eta ikusten dut gazteak ere oso fuerte datoztila. Imanol Ansak oaindikan ez ditu 30 urte egin, eta ja 2 aldiz irabazi du txapelketa hau. Olako gaztei, ni sartu nintzen txapelketan zarrek eutxite ziaten, ez? Eta asko zaitze ziaten bidea, eta nik uste eta aurten ere lana hoixe dela, ez? Veterania hori aprobetxatu eta aldan denean guztia zaildu. Gozatu txapelketa. Eskerrik asko. Hau izan da, aurtengo buruz-buruko Euskolabel txapelketaren aurkezpenak eman duena. Eta esan dugun bezala, larunbat honetatik abuztuaren 9-tik, irailaren 27 arte, larunbatero partida bat izango dugu Galarretan. Beraz, udarako plan ezin hobea. Hantxe espero zaituztegu, eta ordura arte, ondo izan.